Naro Aramburu, GKS-ko kidea, ongi etorri eta eskerrik asko hemen burdin izan egotegatik. Eskerrik asko zuei. Bueno, urtarrieko 28ko manifestazioen inguruan hitz egitera gatoz gaur. GKS ahalegin handia egin du manifestazio hauek zabaltzeko, kaleetan, jendearekin egiten, eskurriak banatzen, baita propagandarekin, inkluso estadioetan ikusi dira 28 bilboraren deialdiak. Zergatik egin da horrelako ahalegina, zergatik ditzen dira manifestazio hauek, zein da haien helburua, testuinguratu pixka bat manifestazio hauek. Bueno, guk ikusten dugu gaur egungo egoera hontan nolabait mobilizazio kauspotzeko testuinguru bat edo daula, batetik langileon ezintasun ekonomikoa areagotzen nahi dalako, geroz eta zailtasun ekonomiko gehiago dauzkeu, gure bizi baldintzak horrek gainbera baten jartzen ditu, eta adibide asko ikus ditzazkeu nola alokairun preziok etengabe igotzen nahi dien, erregaien preziok, elikagaienak eta abarrez. Eta bestetik ikusten dugu baita politikari profesionalan testuinguru hori ere nolabait kritikoa dela. Batetik ezintasun badutelako egoera honi erantzuteko eta bestetik borondatez bat ere badutelako. Horrek inplikatzen dolako egoera honi erantzutek eta benetako soluzio erreala planteatzek nolabait ekartzen dielako baita ere enpresari eta enpresarin irabazi eta enpresari monopolio horri aurre egitea. Lehenengo zaintzutu bai enpresariak eta bai politikariak, lehenengo enpresariekin hasiko gara, ze manifestazioa ditzean, denbora guztien hitz egiten duzu enpresarien ofentsibaren inguruan, ez? Soldata jaitsi direla, jende aukerrago bizi direla, aipatu duzuna. Zergatik hitz egiten duzu ofentsiba honetaz, edo nolakoa da ofentsiba hau? Bueno, ikusten dugu krisi testuinguru hontan nolabait hartzen nahi diela enpresari handik eta neurri autoritario batzuk, etengabe gure soldatak sakeatzen nahi diela, aurretik aipautako adibide garbi horiekin ikus ditzakeunak, eta argie da baita krisi testuinguru honek guzti hori ez digula berdinera egiten. Ikusten dugu alde batetik enpresan irabazik etengabe goraka dijostela, adibide batzuk jartzearen 2022. Urten Iberdrolak 3.000 milioi euroko irabazik izan ditu, Espainiko bankuk ere 10.000 milioi eurotik gorako irabazik izan dituzte eta urte historiko izan da eaientzat, baina beste alde batetik guretzat ere urte historiko izan da, baina kontrako norantzan. Geroz eta zailtasun gehiago dauzkeu eguneroko erantzuteko eta ikusten dugu enpresari guzti hauek gure kontuan negozio egiten nahi diela eta nolabait esatearen gure pobretzen erantzule diela. Haien interesgarriago da bigarren elementu hori testuinguratzea hor, zuk aipatu duzun enpresarien aberastea, jendearen eta pobreagoa dela, hori guztia, bi begi dituen edo nork ikus dezake. Are gehiago, kritikatzen duzuen politikari profesional egitako askok, aipatzen duten, enpresariak gero eta aberatsagoa direla, eta horien aurka egin behar dela, eta zerga handiago jarri behar direla, edo neurri batzuk proposatzen duz. Zergatik ez dezue adibidez gobernua egizten diren, edo kasu honetan gobernuan dauden politikari horien planteamenduaren alde egiten, edo zergatik kritikatzen duzue politikari horiek? Politikarik ere langileen pobretzen erantzule bezala identifikatzea ditugu, gehien bat bankari eta enpresari handik langilerin kontra abiarazita daukien ofentsiba edo erasoaldi honen gestore edo kudeatzaile lanak egiten dituztelako, ezintasun badauketelako batetik, Europar Batasunen eta kapital internazionala menpeko sujetu dielako, eta bestetik borondatez bat ere badute, hilabetero, estatutik subentzio jasotzen dituztenan bitartez, euren soldatak ordaintzen dituztelako, azpiegitura eta sedek kubritzen dituztelako, orduan bi puntu horiegatik ikusten dugu baita, ezintasun da borondate ez bat daula, eta bestetik, orduan pobretze honen erantzule ere badiela. Orduan, politikari horiek oraintxe bertan proposatzen duten alternatibarekin ere aurka edo kritika izango duzu, esan nahi dut, oraintxe bertan ezkertiarra den gobernu bat daukagu, ez? Eta horien proposamena da, enpresari handi horiei, aberazten diren enpresari handi horiei, zergan jartzea eta horrekin eskutu sozial hori edo finantzatzea. Ez dakit, etxegabetzeekin, eta horrelako neurriak hartzen dira, bintzat ez dute neurriak hartzen dira momentu guztietan. Ze arazo dago horrekin, edo zergatik ezekin apustu, gobernu ezkertiar horiek mantentzearen alde. Bai, beraien buruei inoizko gobernu aurrerako hitzat edo saltzen digute, baina ikusi besteik ez dago, esan dezun erretorika hortatik gero benetan egiten dutenea ze salto daun.
ikusi ditugu gobernu aurrerako jau nolabait enpresarin interesetako neurri batzuk aplikatzen hasi dela eta beste alde batetik langilontzako ogi apurre bestek ez dauzkela. Ikusi dugu, adibide batzuk jartzearren, nola alokairu 2ko igoera tope bat edo muga bat jarri dion, azkeneko urte hauetan 150 zidanen alokairun prezioa. Orduan, benetan ikusten da ez daukela inungo borondatek eta bestetik egiten dituzten aldaketa eta neurri txiki horiek gure bizitzatan eragin oso txiki daukela eta errealitatek eskatzen dituen erantzunetara ez dela gertuatzen. Jende gehienak soluzio hontara edo gobernu ezkertiar baten bila jotzen du realista egiten zaion planteamendua delako. Ze hori ez bada soluzioa edo no erregondare gobernuan gauza okerrera baldin badoaz, ikusten ari garen bezala, esan duzun bezala, zein da orduan zuen proposamena, zein da horri aurre egiteko neurria? Batetik esatea baita, gobernu honek edo Espainiako estatu gobernu aurrerako honek nolabait egoera honen irten bidea enpresarekin indako paktu nazional baten bidetik edo bideratzen dola eta gu horrekiko kontrakotasunen edo kokatzen geha. Batetik ikusten deulako enpresarin interesak eta langilerinak ezin diela uztartu eta paktu horietan galtzeko guztia dauzkeula eta ez dela benetan irten bide bat. Guk horren kontra edo beste posiziotik garrantzitsua ikusten dugu langilerie independenteki eta enpresari eta politikon fartxa hortatik kanpo antolau eta mobilizatzea, benetan langileen interesak ardaztutako programa bat gorpuztea eta horren baitako antolakuntza propio independente hori pixkanaka sendotzen eta edatzen jutea. Mobilizazio horien inguruan galduko dizut, ze hori da azkenean testu ingurua ez, GKSek urte osoan egiten duen lana, baina justo orain mobilizazio garrantzitsu egitaz ari da. Jende askoren sintzatzea izan daiteke, esan dizun guztiarekin ados egon arren, ez dutela ez gogorik, ez disposiziorik, Bilboraino ez Iruñaraino juteko, azkenean manifestazio batek zertarako balio duen argi ikusten ez dutelako. Enpresari horiek oso handia dira, oso boteretsuak, diru asko daukate, eta jendeak ez du argi ikusten, askok ez dute argi ikusten, ze lotura dagoen manifestazio baten eta horiei aurre egitearen artean. Langile klasen independentzi politiko eskuratzeko bide hori nolabait prozesua da. Kontu neuki behar dugu eguneroko lanaz gain mobilizazio ere beste pausua dela. Bestetik ere komunikabideetatik kanpo eta nolabait politikari profesional horietik kanpo antolatzen gehan alternatiba guzti horiek ere nolabait itzalpen edo invisibilizatutako egoera baten gare eta garrantzitsu iruditzen zaigu langileon programa politikoa kalera atera eta milaka pertsonak hori babesteko mobilizazio handi eta serio batzuk itea. Argi dago esan dezun bezala, jende batek oraindik ere mobilizazio batekin ezer aldauko ez dan ideia hori edo badaukela eta argi dau egun batetik bestea, egunetik gauea ez dela egoera goitik bera aldatuko, baino garrantzitsua iruditzen zaigu esan bezala alternatiba bat egon badagoela eraukustea, nolabait pixkanaka egoera gainditzako biden borrokako grine eta ilusioa piztea eta urtarrilen 28ko manifestazioak bide horretan beste pauso badie eta enpresari eta politikarin fartxa horrekiko aurkakotasun bat adierazteko egun bat izango da urtarrilen 28 bai Iruñan eta bai Bilbon egingo ditugun manifestazio bidez. Argi geratu da dena orduan, Naroa, eskerrik asko gurean egotegatik, eta ikusentzulego daukinez, urtarrilen 28an Bilbon eta Iruñan ikusiko dugu.